Zia egon zirenetik. Pertsona talde bat elkartu eta txistua jotzen hasi zirenetik. Azitik landaretsua sortu zen. Pixkanaka, landarea hazten joan da eta zuhaitz mardul bihurtu da. Urtero, txori asko hurbiltzen dira kantari, zuhaitzaren adarretara. Batzuk urte askotan errepikatzen dute, baina txori berriak ere etortzen dira. 30 urte hauetan, 1000 pertsona pasa dira Alaibatzatik. 1000 begirale eta zalezta, eta batez ere, 1000 haur eta gazte. 1000 historia eta kontu bizi izan ditugu. 1000 tailer eta jolas ere egon ditugu. 1000 dantza eta 1000 txapelketa. Hau da, 1000 irribarre eta 1000 momentu hon. Gure errezerkiak dion bezala, Alaibatzan beti festa eta lagunarte alaia. Azkoitiko gazteentzat batera egoteko maila. Eta Onboskok zioen bere bizitzako une guztiak gazteentzat ziren. Gureak ere hala dira. Guk ume eta gazteentzat egiten dugula. Bai, soldatarik gabeko lana da. Beno, edo ez. Haurren eta gazteen irribarreak eta esker ona jasotzen ditugu. Izan ere, guretzat, haur eta gazteen irribarre bat nahikoa da lanean ilusioz eta gogoz jarraitzeko. Bestalde, esker onekoak ere izan behar gara. Eskerrik asko, 30 urte hauetan, bide lagun izan zareten guztiok. Eskerrik asko, begiralei, salestarrei, eta edozein momentutan Alaibatzari lagundu diozuen. Eskerrik asko, 30 urte hauetan, guregan konfiatu duzuen guraso, gazte eta haurre. Espero dugu txoriak gure zuhaitzera hurbiltzen jarraituko duzuela. Eta horrela, bide beretik jarraituko dugula beste hainbeste urte. Eskerrik asko, gora Alaibatza. Zenbat alditan murgildu garen, ehundaka haurren tropan, bide berdina zapalduz eta helmuga bera ahotan. Ederra baita hemen bizia, naiz eta orain ezin guztia, laburtu hiru bertsotan. Borondate eta poztasunaren baitan gabiltza kolokan, Alaibatzaren kate honetan, bakoitzan hor bere zokan. Noizbait guri eman zigutena, Alaibatzan jasotako dena, guk ere eman asmotan.
Kaixo denoi. Nik motzak esango ditut, porque pentsatzen hitzik dena eta bertzotan esan denakin, izedana esan da dola. Garratzi ondinen dena zuen artin, naiz de oin ikusi zenbat mejora dauzken mundu ontak internetetik gazitzea bar, da alkarri dinotia. Lagunak izen eta lagunarti ikia. Lagunarti hortan, behitu zema konpartizi zuten, zema ekitaldi zuten, abestu, antzerkiak, jolasak, tailerrak, eta abar. Badaki, bukot egun, globu bota burito zutela zerura. Ja danan barrun, puta egin lagunartia, elkarri ginematia, lagunak izatia, akaberan zuezatek gio, nik nahonto gizenongo zatenak, eta gizarte hon batekia. Zorion bero dut, 30 urtin, hainbeste lan, mantentzen, sortzen hasieran eta beste hainbeste urte, eskerrik onena, askotiko udaletxetik, eta nik uste eta askotiko herridanakin. Oin, zinegotzizek Soniak, oroigarri bat eman duzu kondori, baina hori nahi du esan. Eskerrik asko, zuen lana, zuen lagunarteatik. Mila esker. Eskertu nahi nuke Azkoitiko udalari etortzagatik eta ematen diguten laguntzagatik. Mila esker eta haientzat ere bai, txalo bero bat. Bueno, ahora utz diezaiogun txoriei egan egiten.